Itzak 10 urte bete ditu aurten, eta Balikek 20, eta bueno, elkarrekin egin unein ospakizunetako bat, eta orduan antolatu dugu bat urte hurren jaialdi bat, Ane Piratak dantzaldi bat eskainiko du. Gustu handiz etorriko gara, bai Ane Pirata eta bai gainontzeko piratak bai. Aurren munduan eta aski ezagunak diren abestiz osatutako zuzeneko dantzaldia izango da. Politia da gauza hau herrian bertan eta elkarrekin antolatzea eta bestelako kolaborazio batzuk ere egitea. Azpimarratzeko da euskaren alde eta ze funtzio betetzen duen Balikek eta Itzak. Eta nahi genuen pixkat berezia izatie jaialdixe eta orduan hainbat eragile gonbidatu dugu. Arraunlariak izanen dira, herriskolakoak, ikastetxetakoak, aekakoak, daralikuak. Urrun gaztien ekainak jota batin, Zumaixen bertan ingo dugu, herri ikastetxeko frontoien izango hasiretan eta sarrerak salgai daude 5 eurotan. Esan ba? Pirata hauen hortzu dira ba? Herri eskolako pirata txikiak. Zugoiako herri eskolakoa. Zabaldu belak eta boga, bandera beltza gora eta gora. Olatu gainean joango gara izarretara. Baina nolatan sartu zara, itxasontzian nire gelara. Zurekin ez daukat beldurrik guazen mundurera. Baietz aurkitu baleak gaueko izarretan eta baietz aurkitu izarrak itxasondoetan. Beldurrik gabe bizitzearen askatasuna. Ba, eramaten dut, baina gaur ez dut ekarri. Zabaldu belak eta boga, bandera beltza gora eta gora. Olatu gainean joango gara izarretara. Bihotzean zabaldu dut nire altxorren mapa eta zure biladoa orain ametsen pirata. Beldurrik gabe bizitzearen askatasuna da. Pirata baten altxorren diena. Zabaldu belak eta boga, bandera beltza gora eta gora. Olatu gainean joango gara izarretara. Gauero sartu behar zara, itxasontzian nire gelara. Zurekin ez daukat beldurrik guazen mundu berrira. Zabaldu belak Itza eta gu. bandera beltza gora eta gora. Gainean joango gara izarretara. Irria, dantza eta festa faltako ez direnak. Gonbidatuak denak. Izarretara, gure izarretara.